Bueno, gure inguru aurkeztia, Carlos Golaetxea, Carlos Espaldeko laguna, lankidia dakazue, eta maixan jarritza, Ainara Iroz, ondare atal burua, Laida eta Ane, kasei enpresako arduradunak, eta Iker, Mondragon Unibertsitateko ikaslia eta langilea, eta gero, berak esplikauko dau, nolako inkesta eta nolako valorazioa itxeen duten gure lurraldeko gaztieko ondarea dekiko. Carlosekin komentatzen eman, zelako gozoa da, zelako jende gaztia, bestenak izan ikustia, ze horrek behin boten dau gogua lanerako, eta, konfidantza bai, jardunaldi eta ondarearen etorkizunean. Nire aldetik eskerrak emotia besterik ez, bai hona hurbildu zaharien lagunoi, bai streamingen bitxartez hauekin ekitaldisa jarraitzen behar duten bestelako erakunde eta museuak. Esatian gaur bertan kaleratu dala museoetako diru laguntza eskatzeko deialdisa, eta hilabeteko epia izango dala dokumentazioa eta inbeharrekuak aurkezteko. Nerekin eta gurekin batera eta zuen artean jarritza Oiane eta Joan, arkitektuen elkargoko lagunak bebai, eta eurenkin jarraitzuko dugu aurten, lehen Iñaki Arrietaren bitxartez itxen genduana, Unibertsitatearen bitxartez, aurten gaia ondarea arkitektura izanik, eurekin egingo dugu kontraste eta aholkua eskatu, eta euren laguntza izango dugula edizio honetan. Decía que muchas gracias por venir. Un año más en el que el tema que nos toca es construyendo cultura, y un año más en el que sumamos tantos logos y tantas personas colaborando en esta iniciativa. Presentaba la mesa en la que está Ainara, jefa de sección de patrimonio, Anne y Laida de la empresa K6, que son, yo creo, con quienes tenéis luego toda la relación y el trato para el desarrollo del programa. Iker, que viene de la Universidad de Mondragón y que luego nos contará la encuesta, la valoración que hacen, a través de esa encuesta, la valoración que hacen los jóvenes del territorio respecto al patrimonio. Era aldetik besterik ez, eskerrak. Bale, egunon, nik aprobetxatuko dut pixkat kontatzeko, beste aldundiekin lotu dugun logoa gero ikusiko dezuena izango da ondarea eraikitzen konstruyendo kultura. Eraikitzen asuntori hartu dugu aurten ondare arkitektonikoa dalako Europako Kontseiluak jarri duen logoa. Orduan, nik aprobetxatu nahi nuke egun hau, izango da agurtzeko zeni maiatzearen ia bukaeran jubilatuko naiz, aurre jubilatuko naiz, eta koordinazioa daramat aurten, baina koordinazioa pasako diot Ainara Irozi. Ainara Iroz da ondare historiko-artistikoaren atalburua, eta hemendikan aurrea bera izango da, koordinatuko du hau dena, eta ofizina teknikoak Kaseik jarraituko du eramaten. Orduan, Kaseik esplikatuko digu, hemen daukazue atzean, daukazuen PowerPointean, ikusiko duzue hizkuntzaren gatik gazteleraz daudela diapositibak, eta aurkezpena euskeraz egingo dugu. Si alguien tiene alguna pregunta, alguna cuestión va a hacer y no entiende en euskera, aparte de que las diapositivas estarán en español o en castellano, pues puede hacer parar y hacer la pregunta y no hay ningún problema. Pero en principio la disertación o lo que comentemos se hará en euskera. Y ahora pues paso la palabra directamente a Anne, que va a presentar el lema de este año y un poco pues cómo vamos a desarrollarlo. Eskerrik asko. Eskerrik asko onaino etorri zareten guztioi, baita ere streaming bitartez aurkezpena jarraitzen ari zareten guztioi. Jakin dezazuten gaur aurkeztuko dugun PowerPointa gero bidaliko dizuegula, orduan nahi badezute argazkiak edo oharrak hartu ondo, baina gero edukiko dezute aurkezten dugun guztia.
Gaur egingo duguna pixkat izango da oso labur azaldu zer diren Ondare Europako jardunaldiak, badakit hemen zaudeten askok badakizutela soberan zer diren, baina nola urtero saiatzen gera eragile berriak eta parte hartzea, beti egiten dugu laburpen bat, jende berria jakin dezan zertaz ari garen, ez? Eta gero oso labur baita ere azalduko dugu 2024ean nola izan ziren jardunaldi hauek, eta hitza emango diot baita ere Iker Arrutiri, ze bere lantaldeak lehengo edizioaren harira ikerketa bat abiatu zuten, pixkat jakiteko ez, gazteek zenolako erlazioa daukaten ondarearekin, ze bai da programa honen helburu bat nolabait ondarea gizarteratzea, baina baita ere gazteengan iristea, ez? Orduan, beraiek egin zuten ikerketa azalduko dute, eta gero ja azkenik, pixkat azalduko dugu urte honetako gaia, aurreratu genuen urtarrilan, eta orain baita ere Carlos eta Mari Josek azaldu dute arkitektura dela Europatik erabaki den gaia Ondare Europako jardunaldietarako, eta baita ere Bizkaia, Araba eta Gipuzkoaren artean erabaki den leloa, eta gero Laida Ainarak azalduko du urte honetan zenolako lanketa egin dugu gaiarekin, ze lan hildo erabaki ditugu lan hildoa gaia lantzeko, eta zuen proposamenak ze lan hildoen artean egon daitezken, eta gero Laidak azkenik azalduko digu pixkat zein izango diren urte honetan gai praktikoak, ze badaukagu berrikuntza bat, eta besterik gabe hori azaltzeko. Azkenengo partean izango dugu galderetako tarte bat, bai hemen zaudetenak galdetzeko, eta baita ere online jarraitzen ari diren pertsonentzat txatetik aldigute galderak bidali. Besterik gabe, jardunaldi hauek Gipuzkoan egiten diren 9. urtea dira, eta dakizuten bezala batzuk, jardunaldi hauek urrian egiten dira. Beti esaten dugu, malgutasun pixkat daukagula, azaroaren hasieran badira, onartzen ditugu proposamenak. Iraian ez dugu asko gomendatzen, ze izaten da oso hilabete komplikatua programazio aldetikan gauza asko egoten direlako, eta baita ere saiatzen beti ari gea programa fisikoaren menpe eta komendatzen dugu beti urrian edo azaroaren hasieran egitea aktibitateak. Jardunaldiak, dakizuten bezala, Europako Kontseiluak eta Europako batzordeak martxan ipini zituzten ekimen bat da, eta 50 herrialdeetan ospatzen dira. Hemen 3 lurraldetak, 3 foru aldundiak daramaten programa ekimena da, eta Eusko Jaurlaritzaren laguntza daukagu. Koordinazio lanetan laguntzen digute, eta baita ere difusiorako. Eta, azken finean, Ondare Europako jardunaldiak gai baten inguruan eta ondarearen inguruan egiten diren kultura ekitaldi multzo batzuk dira, ez? Izan bisita gidatuak, izan lantegiak, ikuskizunak, gero ere azalduko dugu, beti izaten dugula, baita ere diela aukera bat, aktibitate berriak egiteko, formatu desberdinak frogatzeko, askotan zuek ere esaten diguzute jardunaldi hauei esker askotan publiko ezberdinak edo ohiko ez diren publikoak joaten direla eta guk uste dugu direla jardunaldien balio bat, ez? Gero, pixkat zenbakietan, hau
parte hartzaileak badakizute oso zaila dela neurtzea, ze askotan badira kaleetan egiten diren ekitaldiak edo, beti ez dakizkigula parte hartzaileen kopuruak, baina, gutxi gora bera, 2016-tik, 22.000 parte hartzaile hartu dute parte jardunaldietan, eta datu hauek badakigu bai direla fidagarriak, egon direla 579 ekitaldi orain arte, eta berrogei asko, programaren balio bat bada Gipuzkoan zehar egiten diren ekitaldi asko direla, ez? Askotan igual hiriburuetan edo herri handietan kultura ekitaldi asko goten dira, baina programaren balore hau bai da azkenean Gipuzkoan zehar egiten direla ekitaldi asko. Eta gero, kultureragile ezberdinak edukitzen ditugu, badakigu baita ere programaren balio bat badela, oso fidelak dien eragileak zaudetela, eta hori ere eskertzekoa dela, urtero eta urtero programan parte hartzea, eta egia da, gero egiten ditugun inkestetak, gehiengo erantzunak dira, jendea nahi duela berriro parte hartu, ez? Orduan, hori pizkate zalantzan zaudetenentzat, datu hau iruditzen zaigu aipagarria dela. Leheno pizkata aurreratu dut, jardunaldien helburu nagusiak, normala den bezala da ondarea pertsonen guztiengan zabaltzea, bero baita ere ondarearen sarbidea erraztea, badakizute batzuk, programaren barruan sartzen ditugu ez da beharrezkoa atal hau betetzea, baina bai saiatzen gea ahalik eta aldegun neurrian erraztea eta irisgarritasun neurriak ekitaldiak badituzte programan txertatzea eta erraztea jendea ekitaldietara joatea edo zein motako jendea, ez? Eta gero, gure helburua bai da jendea sentsibilizatzea ondarearekiko, ez? Askotan jasotzen ditugu parte hartzaileen inkestetan, esaten dute, ez nekien eraikin honen historia eta nire etxe ondoan dago edo egunero ikusten dudan zerbait da eta ez nekien historia hau edo hau ondarea zenik askotan, ez? Baita ere, daukagu igual ondarearen irudi bat eta gero, jardunaldi hauek badira ere hausnarketa pizteko aukera bat, ez? Eta gero, esaten nuen bezala hasieran, programan gustatzen zaigu baita ere urtero eragile berriak gehitzea programara, ez? Eta jarraitzea, ze askotan egia da, eta adibidez urte honetan arkitekturarekin lotutako eragile asko eman dute izena bilera honetarako, baina gure helburua bada jende hori arkitektura gaia ez denean gurekin jarraitzea, ez? Eta, hau ere programaren, ezaugarri oso importantea bat da, eta dela programa ireki bat dela, ez? Azkenean, edozeinek parte hartu dezake, eta izan ditugu, hiritarrak besterik gabe ondarearekin erlazio handia daukatenak, edo elkarte bat daukatenak, edo nolabait interes bat daukatela jardunaldietan, eta beti saiatzen gea errazten jende ezberdina egotea, naiz eta erakunde batez izan, naiz eta museo bat edo kultur programatzaile bat izatea, ez? Osea, azken finean nahi dugu errestea eta ondarea hiritarren guztion zer balio bat izanik, edozeinek ere programatzea ekitaldi bat honen inguruan, ez? Eta horretarako beti lana erresten dugu eta badaukagu parte hartze egida bat, gero azalduko degula,
zalantza guztiak argitzeko eta bar. Eta beti aurkezpenetan eta bar, balioan jartzen dugun zerbait da, ze azkenean guk egiten dugu deialdi hau, eta gero erantzuna oso ona da, eta askotan ikusi dugun bezala kultur ekitaldi asko egoten dira eragilei esker. Oso azkar, baina parte hartzeko arrazoi batzuk, iruditzen zaigu, adibidez, badala aukera bat, kultur eragileen sare baten parte izatea, ez? Hemen gaudenok, kultur eragile aktiboak gea, eta gero, baita ere, lehen osaten nuen bezala, jardunaldiak badira, formatu ezberdinak probatzeko momentu bat, idei ezberdinak, eragile ezberdinekin ere elkarrekin lan egiteko aukera, publiko berriak ezagutzeko aukera, igual askotan kontuan izan ez ditugun publiko berriekin lan egiten dugu edo jasotzen ditugu, eta lehen esan dudan bezala baita ere, bai parte hartzaileak, hau da, ekitaldietan parte hartzen duten publikoak, eta bai antolatzaileak orokorrean, beti oso komentario positiboak jasotzen ditugu, eta gero ebaluazioa egiten dugunean, beti aurkezten dugula, zenbakiak hor daude, ez? Oso puntuazio altuak ematen dituzte, batez ere publikoa joaten dien jardunaldietan. Eta, hau bai gustatzen zaigula argitzea, Foru Aldundiak egiten duela programanetan da, koordinatzailea, difusioa egin, programa bere gain hartu, eta badakizute beti edukitzen dugula liburuzka bat, eta hori diseinua eta edizioa eta hori dena Foru Aldundiaren ardura da, baina bai guk ez gea programatzaileak, esan nahi dut. Askotan eragile berriak daudenean, igual proposamenan jasotzeko EPEA zabaltzen dugunean, gero azalduko dugu, guk eskatzen dugu, ekitaldia itxita egotea nolabait, ez? Guk ez ditugu jasotzen proposamenak eta gero programatzen ditugu data batean edo leku batean, jasotzen dugun informazio hori ja dena eginda egon behar da, ez? Eta hori oso ondo azaltzen da, hemen ikusten dezuten portada, da parte hartzegilearen portada, eta hori Foru Aldundiaren webgunean dago zuek kontsultatu ahal izateko, badago ohiko galderak parte bat, dena oso ondo azalduta dago, eta gero noski guk beti gaude prest zalantzak argitzeko. Gero, Mari Jose eta Carlos azaldu duten bezala, kasei kulturkudeaketatik egiten dugu, arduratzen geha bulego teknikoaz, eta leheno baita ere Carlos azaldu duen bezala, urte honetan, beti daukagu edukiak eta ondare adituak, gure ondoan, leheno bazen Euskal Herriko Unibertsitatea, baina urte honetan Foru Aldundiak eta Arkitekto Elkargoarekin egingo den lanketa bat izango da, eta gero lehen lantaldeko kideak ere izango ditugu gurekin, beti ere programa gazteengan zabaltzeko eta baita ere difusioarekin laguntzen digute, eta bar. Difusioa, batzuk badakizute, jardunaldiak badaukate webgune bat, webgune hau Eusko Jaurlaritzak bultzatzen du, eta bertan 3 lurraldeko programak egoten dira, europako ondarea.eus, eta gero baita ere Gipuzkoa Kulturako webgunean
egoten dira ekitaldi guztiak, baita ere edabideetan zabaltzen ditugu ekitaldi guztiak, prentsaurreko bat izaten dugu programa orkesteko, irailaren hasieran, normalean, eta gero esan bezala katalogoa urte honetan ale gutxiago argitaratu genituen, eta badakizute askotan zabaltzen degula galdera ea liburuzkak soberan izan dituzuten edo ez. Urte honetan ere eskatuko dizuegu datu hau, guretzat importantea da, ezin dugu jasangarritasunari buruz hitz egin eta gero liburuzka pila bat inprimatu eta erabiltzen ez direnak. Egia da, badakigula jendea gero galdetzen duela, orduan badakigu interesa daukala liburuzka, eta gero jendeari galdetzen diogunean ea nola jakin duten ekitaldiari buruz, askotan liburuzka aipatzen dute. Bueno, hau esan bezala, baita ere egiten ditugun prentsaurrekoekin eta prentsa oharrei esker programa edabideetan azaltzen da. Egia da gero asko laguntzen duela baita ere eragileak denbora badaukazute edo errekurtsoak badituzute baita ere difusio lan hori baita ere ikusten dugula eragina duela. Eta gero, besterik gabe, sare sozialetan ere partekatzen dela, Gipuzkoako kulturakoetan, eta baita ere Ondarea Euskadi eta GP Euskadi kontuetan Facebooken, jarraitzaile pila bat daudela, eta Instagramen orain dela 2 urte sortu zela, eta jarraitzen hasten doan sare sozial bat dela. Hau da pixkat parte hartze prozesua, gero Laida gehiago azalduko duena, baina dena hasten da ideia batekin, ez? Gauz asko bezala. Gero badago, leheno aipatzen duen bezala, ideia hori pixka bat landu behar da, lekua, data, ordua, prezioa eta bar. Egia da, jardunaldietako aktibitate asko doan direla, baina askotan ere eragileak askatasun guztia daukate sarrera bat kobratzeko, hori ez dugu mugatzen. Eta gero, esan bezala, aktibitatea Gipuzkoa Kulturaren webgunearen bidez bidaltzen da, ja aktibo dago, orduan norbaitek bere ideia oso zehaztuta badaka eta bidaltzeko prest badago, ja egin daiteke, eta guk ere eskertzen dugu, horrela ez dugu dena azken momentuan jasotzen, baina bakigu beti horrela dela eta listo, ez? Eta gero, lehen esaten nuen bezala, azkenean programaren osotasuna eta koherentzia lantzeko badago proposamena ikusten ditugu eta ondarearekin, batez ere ondarearekin daukan erlazioa aztertzen dugu, urte honetan Foru Aldundiak eta elkargoak egingo dutela, eta guk bulego teknikotik abisatzen zaituztegu proposamena onartuta badago, ez, edo zerbait aldatu behar bada. Batzutan igual dira komentarioak, esaten nuen bezala ondarea gehiago lantzeko edo pixkat parte hori sakontzeko. Eta gero, argazki bat eta antolatzaileen logoak eskatzen dizuegu, eta gero, balio estatuta dagoenean, esaten dizuegu, eta gero badakizuta badagola diseinuaren lanketa, eta beti bidaltzen dizuegula eragilei azkenean liburuzkan nola geratuko den zuen ekitaldia, askotan gauzak aldatzen direlako, edo gero horri aldean ikusita beti daudelako gauzak, eta sorpresak ez eramateko gero liburuzka argitaratzen dugunean, ez? Eta, oso labura salduko dut, 24ean eduki genuen programa. Leloa izan zen kulturaren bideak, donde conecta la kultura. Gaia izen zelako konexioak, jendean arteko
interkambioak, eta, bueno, hori izan zen Europatik sarri zuten gaia, eta guk horrela landu genuen. Eta, bueno, oso labur, bueno, hauek dira datu batzuk, 33 herri hartu zuten parte, 84 ekitaldi, eta gero bat badakizute askotan, aktibitate bat behin baino gehiago egiten bada, hori da guretzat ekitaldi bat, ez? Eta egon ziren 107 ekitaldi, eta gutxi gora bera 60 eragile, eta 4.000 ipiko parte hartzaile. Eta, bueno, egia da, hemen ikusten dezute mapa bat, mapa hau da ekitaldiak egin ziren maparen irudia, eta, bueno, egia da, pixkat ekitaldi kopurua berantz egin zuela, 4%, baina, bueno, gero, askotan gertatzen den bezala, naiz eta ekitaldi gutxi izan parte hartzaile kopurua ez zen jeitsi. Eta 16% hasi zen. Orduan, bueno, da pixkat irudi bat. Eta orduan, utziko diotitza Ikerri, berak azalduko du beraiek egindako ikerketa lehengo urtean. Eta... Bai, gaixo, eskerrik asko. Bueno, azaldu duen bezala, aurreko urtean ingendun ikerketa bat, pixkat gazten iritzia ulertzeko eta baita ere gazten perspektiba ondarekiko. Eta, bueno, galdetegi hau Gipuzkoako unibertsitate diferentetan zabaldu gendun eta 300 gazten iritzia lortu gendun. Lehenik eta nik uste dugu gazten ezagutza maila jardunaldekiko oso bajua dela. 97%ak esatezun ez zitula ezagutzen, beraz, jarraitu egin behar dugu difusio eta zabalkuntza honetan, bai publiko orokor batea iristeko eta baita ere gazten gana zabaltzeko. Ondoren, pixkat gazten perspektiba ikusiz, zer hitz etortzen zaizkie gaztei ondarerekiko ez. Gaztei galdetu ezkeo ondarea zer den, 52%ak esaten zuen historia etortzeila burura, 52%ak komunitatea, eta 50%ak tradizioa. Hau da pixka gazten ondarekiko duten perspektiba. Gero, horrelako ekimenetan parte hartzera gaztei zerrek bultzatzen die ez. Ikusten dugu gehien bat gauza berriak ikastea bultzatzen diela, baita ere entretenitzeak ez, ondo pasatzea, eta baita ere pertsona desberdinak ezagutzea. Horrelako jardunaldietan azkenean hau lortzea edo honetara etortzen dira gehien bat. Gero, gaiei dagokionez, nagusik ikusten da kirola dela gaztei gehien interesatzen gaia, ondoren gastronomia, gero musika eta ondoren historia. Azkenean gai hauek dira gazten artean gehien interesatzen dituztenak. Ondoren, zen ekitaldi mota gustatzen zaizkie gaztei? Gehien gustatzen zaizkien ekitaldiak, ekitaldi elkarrera gehiak dira, hau dira, nola dira, erderaz, interaktibak hori da. Azkenean, beraiek parte diren ekitaldiak ez, beraiek ekitaldietan parte hartzeko eta zoze dinamikoa interesatzen zaie. Azkenean, hau datuek interesgarriak izan didezke baita ere, ekitaldia antolatzeko garaian, ikusteko ze nolako interesa duten gazteek. Ondoren baita ere tailerrak ikusten ditugu, eta gero antzerkia eta azkeni bisitak idatuak. Eta, datu orokorra pixka bat ikusteko baita ere, gazteek ze sare sozial eta erabiltzen dituzten, gazteen 84ak Instagram erabiltzen dute, 43ak TikToka erabiltzen dute, eta Twitter baita ere 43ak. Beraz, difusio egin behar baldin badugu gaztengana iristeko asmoz, igual egokiena izango litzateke honelako sare sozialak erabiltzea. Eskerrik asko. Bueno, hau bidaliko dugu, baita ere euskeraz, eta, bueno, lantzen jarraitzuko dugu bote honetan azkenean. Hau da argazki bat, ez, momentu konkretu batena, baina... Eta pixat urtero lantzen, joan berdan, arlo bat danak bezala. Amazin urtetik aurrako gaztei zuzendu dugu galdetegia, baina gehien bat, 16-30 bitarteko gaztei.
baino gehien bat, hori azkenen unibertsitatetan indeunez difusioa, ba igual 18 gorakok bete due. Ez da ezer. Vale. Bueno, jarraituko dugu. Bueno, eskerrik asko. Orain bueltatuko gea ja urte honetako gaira, eta izango dela pixkat azaltzea nola zeintzuk diren lan ildoak, eta gero, bai botako ditugu ideia batzuk, beti iruditzen zaigulako lagungarria dela, ideiak zabaltzea, eta gero bakoitzak baditu bere ideiak, baina abia puntu bat iruditzen zaigu. Beti egiten dugu azalpen txiki bat ondareari buruz. Azkenean ondarea oso lotuta dago identitate batera, baita ere Ikerrek azaldu du komunitatea, baita ere jendea pentsatzen duela, komunitatea badela ondarearen ezaugarri bat, askotan baita ere komunitatearen papera baita ere delako ondare hori zaintzea, balioan ipintzea, eta horregatik iruditzen zaigulako jardunaldi hauek importanteak diela. Eta gero besterik gabe badaudela ondare materialak, askotan ere jendea pentsatzen du eraikin batean, ondare hitza entzuten duenean, baina badaudela baita ere ondare inmateriala, diela gure tradizioak, gure hizkuntza, nola ez, eta espresio kultural asko, dantza, musika eta gastronomia, badaudela ondarea bat dituela ezaugarri asko eta oso zabala, eta baita ere konplexua eta anitza dela. Eta orain ja emango diotitza Ainarari azaltzeko urte honetako lan ildoak, gero azalduko dugu programaren funtzionamendua, eta baita ere ideia batzuk, eta azkenik egutegia ere emango dizuegu. Orain bai. Egunon, aurten Europak jarri duen gaia ondare arkitektonikoa izan da, 5 lan ildo zehaztu ditugu, ikusiko duzue oso lan ildo zabalak direla, eta guk bertan adibide batzuk jarri ditugu, baina beste hainbat adibide sartu daitezke. Lehenengo lan ildoa, eraikuntzari lotutako teknika eta lanbide tradizionalak, teknika hauen artean zurajea, arotzeria, argintza, forja, karea, ondarean hain garrantzitsuak diren material eta teknika hauek. Eskultura eta arkitektura dekorazioa, eraiki historikoak apaintzen dituzten detaile artistikoen inguruko tailerrak antolatzea. Tailerrak teknika tradizionalekin lotutako eraikuntza tailerrak antolatzea. Bigarren lanildoa. Ondare arkitektonikoaren berrerabiltzea eta berjabetza. Eraikinak berrerabiltzea eta egokitzea, erabilera berriak ematea, berrerabiltzea, komentutik musika eskolara adibidez, edo fabriketatik kultura etxeetara. Jasangarritasuna eta kontserbazioa, nola egokitu ondarea egungo erabiletara bere balioa galdu gabe, nola zaharberritu eraikinak, ze irizpide hartzen diren kontutan. Hirugarren lan ildoa, arkitektura, usadioa eta tradizioa, baserriak eta ondare ez materiala, bizimoduak, tradizioak, baserriak eta hauen bilakaera, nola aldatu dira baserriak gizartearen beharretara egokitzeko. Eta, interesgarri iruditzen zitzaigun ere, normalean ikusten ez diren baserriak ikustea, zaharberritu den baserri bat erakustea, ze erronkak egon diren, ze erabakiak hartu diren zaharberritzeko. Beste lan ildo bat, paisaia, hirigintza eta espazio publikoak, paisai kulturalak, paisaia eta arkitektura lotzen dituena.
hirigintza eta espazio publikoak, plazak, kaleak, azokak, eguneroko bizitzan eta haien garapenean, gure eguneroko bizitzan hain garrantzitsuak diren espazio hauek. Eta bosgarren lan ildoa, ondarea eta memoria. Ondarea eta memoria eraikina historiaren lekuko bezala. Eta gero, proposatzen genuen ere, ibilbide tematikoak egitea. Adibidez, ondarea eta gerra, bizitak Gipuzkoako bunker, gotorleku eta babesleku eskutuetara. Edo portalak erakustea, ibilbide bat egitea portaletan, edo lokal komertzialetan, edo QR bidez ere erakustea, nola zen lehenago, orain nola dagoen. Eta eraikin emblematiko batean, ateirekin jardunaldiak egitea. Hauek dira 5 lan ildoak, ikuste duzu oso zabalak diela, eta hauek beti ere ondarearen ikuspegia kontutan izan da. Eta guk behin proposamena jasotzen ditugunean, komentatu den bezala, arkitektoen elkargoarekin aztertuko ditugu eta haien laguntza izango du hortarako. Vale, eskerrik asko Ainara. Hemen ditugu ideia batzuk, batzuk hartu ditugu European Heritage Days webunetik dela ondaren Europako jardunaldien antolakuntza Europan daraman entitatea, eta beraiek urtero argitaratzen dute gida bat, ideiekin eta bertatik hartu ditugu batzuk, gai hau lantzeko, adibidez, Ainarak esaten zuen bezala, tur bat edo ibilbide bat antolatzea hiriko eraikinen, hiriko edo herrien eraikinak ikusteko, eta zergatik ez eztabaida bat sortzea eta hausnartzea zeinek izango litzateke ez, etorkizunean gure ondare arkitektonikoaren parte izan liteken eraikinak, ez? Asko ohituta gaude, orain dela mende batzuk, eraiki zien eraikinei buruz bibizita gidatuak egitea, baina pizkat iruditzen zitzaigun originala eta programarekin lotura politza zeukala, zergatik ez hausnarketa hori piztea edo eragitzea. Gero, baita ere, leheno Ikerrek komentatu du, azken finean, interakzio bat behar duten ekitaldiak direla interesgarriak gazte jendearentzat, adibidez, komunitatearekin mural bat egitea eta ondare arkitektonikoaren parte diren elementuak txertatzea, edo igual gehiago umei zuzenduta altxor arkitektoniko baten bila joatea, eta pistekin igual interesa sortzea ondare arkitektoniko horrengan, eta gero zergatik ez lehiaketa bat, adibidez eraikin edo ondare arkitektonikoa aztertzeko, eta gero igual horrekin erakusketa bat egitea etorkizunean. Gero kurritzen zitzaigun, adibidez, bisita batzuk egitea egia da askotan programaren parte dire, formatu igual ohikoena izaten dira bisita gidatuak edo bisita komentatuak, igual uste dugu urte honetan oso erraz atera daiteken gauzak diela, baita ere igual aztertu ze eragin esan dituzten eraikin horiek edo ondare arkitektoniko horiek edo teknika horiek Europatik, gero baita ere zergatik ez aztertu arkitektura genero ikuspegitik, egia da orain dela edizio asko, ez dakitzen bat, baina bai izan zen ondarea eta emakumea gaia ez, baina ikusten dugu baita ere urte honetan izan liteke ez, adibidez Tabakalera, bere garaian izan zela emakume
emakume lantoki bat. Gero baita ere saregileak, egia da, orain dela urte batzuk egon ziela ekitaldi batzuk saregileekin lotuta. Eta gero, baita ere, langileen etxe bizitzak, ez? Azkenean, gure lurraldea oso lotuta dago industriarekin, eta horren parte baita ere ondare arkitektonikoa, paper oso importantea dauka eta izan zuen, ez? Orduan, iruditzen zitzaigun ere, baita ere aukera polit bat, baita ere memoria, ez? Lantzeko, Ainarak esan zuen bezala. Eta gero, ja igual, hau ja arkitekturarekin lotura gehiago daukaten eragilentzat edo, pixkat aztertzea zenolako prozesua jarraitzen duten arkitektoak igual eraikin bat egiteko garaian, zein dan prozesu hori. Gero baita ere leheno aipatu dut, irisgarritasuna eta inklusioa bere garaian ondarearen Europako jardunaldien gaia izan zen, baina jarraitu dugu gaia lantzen, guretzat importantea zen irisgarritan eta inklusioa ez izatea urte bakar batekin lotutako zerbait, baizik eta gure programaren parte eta dinamiketan txertatzea, ez? Horregatik urte honetan baita ere jarraituko dugu eskatzen naiz eta beharrezkoa ez izan, ez? Zuen ekitaldiak irisgarritasun neurriak badituzte bertan txertatzea, eta gai iruditzen zaigu importantea dela informazioa ematea, ez? Azkenean, kolektibo ezberdinetara iritsi ahal izateko. Eta gero baita ere, leheno aipatu dut jasangarritasuna, eta erakutsi dizuedan parte hartzeko gida horretan, badaude jasangarritasun aholku batzuk, Foru Aldundiko ingurumen sailarekin egin genuen, eta gauza batzuk ondo daude ez errepasatzea, besterik gabe. Gero baita ere jasangarritasuna gaia izan zenean txertatu genuen garraio publikoarekin erlazionatutako informazioa, askotan, lehen esan dudan bezala, gero eta informazio gehiago eduki hobeto ez, eta bada garraio publikoa sustatzeko modu bat, informazio hori erraztea publikoari. Eta, gero hemen daude aholku batzuk, ez? Askotan jendeak ez daki nondik hasi, egia da arkitektura gaia izen da, nola baitez, konkretua dela, ez? Beste batzuetan igual izan dira hori, ondare bizia, edo, igual abstraktuagoak ziren gauzak, edo, ezagutza gutxigo geneukan gaiei buruz, eta beti esaten dugu kolektibo ezberdinetara gerturatzea importantea dela, ez? Igual, kasu honetan, gehiago izango dira arkitekturarekin lotutako pertsonak, edo, igual izan daiteke arkitektura, ez izan arkitekturarekin erlazionatukatena, baina igual musikari batzuk eta hori lantzea, azkenean beti gomendatzen degula jendearekin lan egitea proposamena berazteko eta baita ere ekitaldia errazteko, eta askotan esaten diguzute beste kolektiboekin lan egin ez gero, jende gehiago gerturatzen dela, eta errazten duela ekitaldiaren ekoizpena eta arrakasta, ez? Eta gero, hori, lehen esaten nuen bezala, azkenean badira ekitaldi hauek publiko ezberdinetara iristeko aukera bat. Eta leheno aipatu dut, eta daukazute Foru Aldundiko webgunean parte hartzeko gida, urte honetan eguneratu dugu, eta ideia gehiago daude, eta uste dugu lagungarria dela, batez ere lehenengo aldia bada, edo zalantza konkretuak badaude, eta gero besan bezala guk e-mailez edo telefonoz argitu ditzakegu zalantzak arazorik gabe.
Eta utziko diot hitza Laidari. Badakizute urte honetan bera ere badagola proiektuan, bere emaila jaso dituzute, eta nirekin batera proiektu honetan egongo dela urte honetan, eta berak azalduko dizue pixkat gauz praktikoak. Bai, hanek esan duen bezala, aurten bulego teknikan egingo dut lan hanekin batera, eta, zalantzak argitzeko, galderak erantzuteko, emailaren atzan topatuko nauzu. Orain azalduko dudana pixka da proposamenen bidalketa, zen izango den prozedura, hanek pixka eta azaldu jada infografia hau, ordan pixka eta azkarran azalduko du, baina, batez ere, nik uste dut eragile gehienok beste urteetan parte hartu zuela, ordan badakizuela zein den dinamika, baina aldaketa txiki bat dago eta hori azalduko dizuet. Hori, lehenengo gauza da ideia izatea eta ideia honi forma ematea. Hanek esan duen bezala, erakunde bakoitza da programatzailea, beraz zehaztu behar da bai jardueraren tokia, data eta dena delakoak, xetasunak denak argitu behar dira formularioa bidaltzeko garaian. Formularioa Gipuzkoa Kultura webgunaren bitartez bidaltzen da, jada eskuragarri dago webgunean, jardunaldien atalean. Hori, lehen esan dakoa, bidalitakoan, bai elkargoak, bai aldundiak proposamen hauek onartu egin behar dituzte, lan hildoetara egokitu behar direlako, eta bai estapena itxaron behar da, ja azkenengo pausua jarraitzeko. Direla argazkia bidali, logoak, erakunden logoak, eta gero argazkiari lotuta dagoen testu alternatiboa, hau da, aurtengo berrikuntza orain azalduko dudana. Eta hau eta gero ja validazioa egingo litzateke. Bai, formularioa esan bezala webgunean dago, Gipuzkoa Kulturaren webgunean. Eskuragarri dago gaurtik aurrera, ekainaren batera arte. Beraz, 2 hilabete dituzue proposamena bidaltzeko. Formularioa ere hemen topatuko duzue, gero bidaliko duguen aurkezpena honetan, estekatuta dago, beraz, estekari eman da, formularioa eramango zituzte. Baina baita ere jartzen baduzute gipuzkoa.eus/jep edo /oej, baita ere da sarbide zuzena. Bai, eta gero hori, zalantzari baduzue betiko emailean, eta 2 email dituzue hemen, hornatzen, hanetan izango gara, zalantzak argitzen. Hau da formularioan jarraitu beharko duzuena, beste urtetan bestela, baina argazkiak, logoak, jarri behar dituzue zuen erakundeen sare sozialak gero difusioa egin ahal izateko, jardunaldian garaian. Hori, lan hildoak agertuko dira ere formularioan, eta jarri beharko dituzue ze lan hildotara egokitzen den jarduera bakoitza. Bat baino gehiago izan daitezke ere, bertan ikusiko dituzue. Informazioa elebidun izango da beti, programa elebiduna baita, ordan bizkuntzetan bidali beharko duzue proposamena, eta hori azkenekoz, jarduerak ze irisgarri neurri jarraitzen dituen ere jarri beharko dituzue, gero hori programan agertuko baita. Hau da, aurtengo, lehen urtean eskatu egin zen, baina ez formularioan. Ez, gauza da, beti egiten dugula programaren PDF bat irisgarria, eta beti jartzen dugu QR bat, brailez, portadan eta bar, eta hori bidaltzen zaitu PDF irisgarri batera, ez? Eta PDF irisgarri hori baditu ezaugarri batzuk, eta bata da irudiak daukatela deskribapen bat, hau da, jendea, ikusmen desgaitasuna daukaten pertsonak irakurri ahal esateko PDF-a, irudian azaltzen dena deskribatu behar da, ez? Eta askotan zuek bidaltzen dituzuten irudiak, guk ez dakigu zer diren, normala den bezala, zuek bidaltzen dezute, ekitaldia ez ilustratzeko eta bar irudi batekin, baina testu alternatibo hau behar den bezala egiteko, urte honetan eskatuko dizuegu zuei bidaltzea. Eta gainera, uste dugu zuentzat interesgarria dela orain Laidak azalduko duena, ze azkenean zuei ere ematen dizut tresnak testu alternatiboak egiteko,
zuen ekitaldien irisgarritasuna edo zuen zuen difusioa orokorrean naiz eta jardunaldiak ez izatea irisgarriagoa egitea eta gainera webgunetan ere baita ere asko laguntzen du SEOa lantzeko. Beraz, naiz eta igual pizkat lio bat izan lehenengo aldian, gero irakurri patxadaz eta gero antzak bat dituzute esan eta gomendio batzuk esango ditut, gero hiru adibide bakarrik, baina ikusiko duzu gero hau jasoko duzuenez, gero lasitasunakin bilatu dezakezue, baina ez da oso komplikatua. Hanek esaten du bezala, testu alternatiboa da, irudiari gehitzen zaion testu bat irudia deskribatzeko, pantaila irakurgailuak irakurri dezan, irisgarritasunaregatik. Aurten formularioan bertan izango duzue, beraz, irudiaren ondoren justu idatzi ahal izango duzue, eta horretarako gomendio batzuk jarri ditugu jakiteko nola egin behar den. Batzuk agian badekizue webgunean ere erabiltzen baita, baina hemen dituzue bi horri dira, hor dituzuen bezala, hizkuntza sinplea erabili behar da, 120 karaktere gehienez, ez da gehitu behar, askotan hori egiten dugu, errepikatzeko egiten dugu beti irudi oinan testu alternatiboan berdina eta ez da beharrezkoa, ez dakizerren argazkia irudia, ez da beharrezkoa jartzea irakurgailuak badakielako irudi bat irakurtzen ari dela, orduan ez da beharrezkoa jartzea. Zuzenean jarri behar da orokorrean zer ikusten den eta xehetasunetara joan, hori da deskribatu behar dana. Hori saihestu behar da testua behin eta berriz errepikatzen, behin jartzakin nahikoa da, eta deskribatu behar da irudian ikusten dena bakarrik. Hemen irudian agertzen diren elementuak deskribatu behar dira, elementu horiek objektuak pertsonak izan daitezke, eta hori elementu bakoitzaren kokapena irudian eta baien arteko nola erlazionatzen diren bat bestearekin. Pertsona subjektua baldin bada argazkian ordezko bezala hartu daiteke, ikuslaren ordezko bezala, orduan aztezara pertsona deskribatzen eta horren inguruan dauden objektuak deskribatzen, da ez ikuslak ikusten duena. Horizontala edo vertikala den gomendagarri izan daiteke, eta baita koloreak garrantzitsua baldin badira irudian, gomendagarria da jartzea. Adibidez, margolan batean, koloreak garrantzitsua baldin badira, lagungarri izan daiteke. Eta azkeneko ez apaingarriak edo dekoratiboak direna, ez da beharrezkoa testu alternatiboa idaztea. Hauek dira 3 adibide, lehenengoa da, ikusten duzu bezala, jaula oktogonal, hau da adibidea orokorretik hasi, zer dan objektua, deskribatu, eta xehetasunetara joan. Dekorazioa, zer materialekin eginda dagoen, eta bar. Erdikoa da, berdina, adibidez, jaten du teklatua, 6 ikono agertzen den erdian, eta kolorea nabarmentzen du, irudian garrantzitsua delako. Eta eskubiko argazkian, subjektua da pertsona, eta hori tente dago, jartzen du elementu printzipala subjektua pertsona izango litzateke, eta gero objektuak inguruan daudenak, hori da deskribatzen duena irudian. Besterik gabe hau da, eta bukatzeko datak, esan dugun bezala, gaurtik aurrera formularia bidali daiteke, proposamena bidali daitezke, ekainaren batera arte, behin proposamenak bidalita ekaina uztai artean udaran programa lantzen da eta editatzen da, maketatu eta imprimatu, hori antolakuntzatik, irailaren hasieran programa izan dezagun. Bertan egingo da, lehenanek izan duen bezala, prentsaurreko bat, prentsaurra, difusioa, eta hasiko da programa orkestuko da, eta hasiko da programa hori banatzen. Parte hartzen duten eragileekin, eta proposatzen dituzten jarduerekin. Eta hori gero jaurrian izango dira jarduerak. Esan bezala, batzuk iraila bukaran onartu daitezke, baina batez ere izan behar dira aurrian, eta kasuan azaroa bukaeran, hasieran markatu. Mila esker, eta ez dakit zalantza edo galderarik duzuen? Online ere. Barkatu, mikroa ez...
Bale. Ez que bestela jendea, online dagoen Ados. jendea ez du entzuten galdera. A ber, ez da entzuten, Xavier, barkatu. Bai, igual orain bai. Bai, orain bai, ez? Bai. Bai, testu alternatibo horrena hori ere izango da euskaraz eta erdaraz. Bai. Baina dokumento berean doa edo bi dokumento egin behar dira bat euskaraz beste erdaraz alternatibo eta besterako esaten dut, Gauza... Esaten dut, barkatu, baina eske, nola esaten da, muga bat dago hitzena. Bueno, basikamente da jakin, zer dira, 125, 250, hainbat hitz, baina euskaraz eta gero erdaraz, edo hori da dena eta hori ere negoziatu behar dugu barruan. Ez dira, zuek bidaltzen dezutenean proposamena, Laidak esan duen bezala, gazteleraz eta euskaraz, testu alternatiboa gazteleraz, 125 karakterekin, testu alternatiboa euskaraz, ez. Ja, badakigu laburpena egitea ez dela erraza, ez dugu gehiago gogortuko lana, ez. Bai, eskerrik asko. Txatean ez daude zarantzarik, ez? Ui, bai. Bueno, ze garbi azaldu dugun dena, ez da dena. Saiatuko naiz YouTubekoa ikusten. Baina esken nik ez dakat. A ver. Barkatu, barkatu. A ver. Ez ditut hemen txat. Bueno, hemen... Mari Jose izteko bai. Azalpen ederrak izan dira, ondo geratu eta lakuan dana. Eskerrak emotia, maizan egon zarien hori, eskerrak zuei etortzia gaitzik, eskerrak online edo streaming bitxartzez jarraitzu duten lagunei bebai, eta nahi badozu egin alkarrekin joan genke zehoz erartzera, ze segurunik zalantzak eta keskak eta bestelako esan beharrekuak orduan txebe bai izango dira. Urten eta bilauko du, eta bernaren bat amendik gertu. Bare, eskerrik asko. Eskerrik asko, Eskerrik asko, que badakit zuk ere egon zehala kanpoan.